Ikusi hemen? Baskeritas. Euskaldunen herentzia, Bakersfielden. Ever walk the streets of Bakersfield? Iepa, ze euskaldune? Zure bai? Bai, Bai? horrei behi dekusizut eta zea jote zi. Euskalduna, ni? Nire bai. Zure bai? Bai. Zure izena? Jose Rekondo. Jose Rekondo. Bai. Ni Zuaitz, Gurrutxaga, urte askotako. Gauz bera. Jose, Bai. hemen bizizara Bakersfielden? Bai, bakizulen bizinez. Hemen bizizara? 51 urte bat jot etorri, eskolerritik. 51 urte? Bai. Eta nungoa zara sortzez? Ni Oronoz Mugeire, Baztangoa. Bastangoa Oronoz Mugeire. Bai. Ados. Ostra, eta, ze, bizikletan? Bueno, pixkoat linea kontzeko berko zerbaitien. Linea? Zerati, Josea, zer dau ba? Hau, azkar etortzen da kanpoa. Bai, baina zer, nahiko fin daukaz hori, ezta? Bai, ez, ni nahi duten bezala bat. Ez? Ez. Erretiatu behoztik eta kobik asitzelaik utzi nition languzik eta hasi nintzen gizen zen. Bai. Orduan esan zerbait behar gutin. Eta bizikleta erosi nuen, eta. Bai. Hani bitzen nahi. 100 kilometro ditzen jote azten. 100 kilometro aztian. Gau, ez, sos. Forman zaude. Bueno, formal ez dakit, erre asko ikin baita, zierro ba. Erre bai? Bai. Bai. Ez dituzu, kompensatu? Bai. Kompensatu. Zerbait behar zerbait kompensatu gaitekoan. Nau zerbait. Horregatik. Kafe hartu gu? Kafea. Nun? Hemen, ustatu. Tabernago dago hemen? Bai, eskualduna da. Bai? Bai, hone etortzen naiz di. Gaur lehenengo kafea? Ba, ez, goizeko lauetan nola aurrenekoa. Nola goizeko lautan? Ta ez baitu lo egiten. Bai? 5 ordu gola egiten bakarrik eta gabaz. Da goizeko lautan lehenengo kafea? Kafia eta zierroa. Tak, da egunian zenbat hartzen dituzu? 5 igual. 5. Bai, baina hemen da gure amazenak esaten zuna. Agua de castañas. Hemenko kafea. Aguatxirri? Ba, aguatxirri, hori baita. Bueno, ba. Horregatik, han bezala eskolerri bezala emanez, ez nuen 5 ordu egiten, bat ez nuen ginen. Ni pa Cristo. Ni pa Cristo. Bueno, ba, hartuko ordua kafea. Guazen. Guazen. Hau da, taberna, Jose? Bai, hau da. Uol da artilea, ez da? Ardian hilea. Bai. Da, pixkat, artilea ezitzaileak edo olako zerbait, ez da? Hola, bai. Vale. Bueno, barrura? Bai. Pasa. Egunon. Hola, Rekondo, zer diok? Egita, Egunon. Ze berri, ongi? Bai, ire bai. Ongi. Ze moru gazte, Oso ongi, bai. Zure bai? Bai, ze beti. Zure izena? Jose Mari. Koskarart. Jose Mari Koskarat. Bai. Ni Zuaitz. Urte askotako. Nungo zara? Elgoi barkoa. Elgoi barrekoa. Ai, Gipuzkoa. Gipuzkoa, ja. Ni Azpilikueta. Azpilikueta herria. Populación 150. 150. Ja. Bueno, ahora baino guti orai. Eske ni unetorri nintzen eta ez da inor gangilat. Orduan? 149. Azpilikuetan enaiz inoiz izan, herri polita da? Berzu joan. Azpilikueta da Navarrako herri politena. Hola. San Francisco Javierren ama Azpilikuetan sortzia zira. Bai? Bai. Osa, zentu azete. Gu dena zaindu gara. Zu dena zantu Gu dena zerure. Dena. Dena gau bezalakoa bali badia. Herri ara. Ja, orduan zergatik etorri zinean ona, Jose Mari? Well, eske han ere jende soberasko, zeuro, 150 jende handiz da. Ja. Gutxitzeko. Sobera ginen. Sobera zineten. Bai, seguro. Duela zenbat urte etorri zinean, Jose Mari? Ni etorri nintzen 75. 18 urte nitien. 18 urte? Bai. Eta ostatu hontan taberna hortan lanean zenbat hemen denbora? 30 urte. 30 urte. Ja. Ilia beltzanien hemen hasi nitzelaik. Ibezala. Ora. Oin txuritu zaizu. Ja. Kafe bizkata hamar dugu? Bai, hartuko dugu. Bi kafe? Bai, mesedez. Horaxe. Nahi duzu brandi bizkat edo... Brandi, ze kafeakin? Hombre, claro. Hemengo eta kostumbrea, Kafe Royal. Kafe Royal? Bai. Bueno, zuko lartuko zu? Ba, zerteko ez. Bueno, vale. Osarrien deka ona da hori. Ona da hori. Eta gero biziklen da ibili. Hau da bihotza pizteko. Ados. Brandi bizkat, kine bai bizkat. Bedikatu. Tak, bedikatu da. Oino falta du bizkat, Esnia beharrean hau. Esnien partez bai. Bai. Bizkat. Eta olako edad ematuzu 3-4 xarmanti zara. Egin guztiako. Bueno, zuen osagarriari. Ja, salut. Zuek gozotu izin zate bizkat ez? Osia? Ja, nahi zu Jan bizkat? Nik utziko labaten jeki, ja, niri tenorietaren abertu ziegia. Jan bizkat. Jo, hau. Ardigazna, chorizo de Pamplona,
eta aceitunas rellenas de anchoas. Ja. Jose, hau da residimentuen diguna, Gogotik gainera. Zuk ongi tratatzen mozu gendea, ateak edikik izango jozu besteleko baten. Arrazoia. Nire politika hori izan da beti. Duela zenbat urte etorri zinean esan diazu? 4 de septiembre de 1970 etorri nintzen. Zenbat urte zen euskan orduan? 18. 18? Baina orduko soldaduk eta dena ginen egin. Soldauska egin ja. 6 urteko joan nintzen soldadu voluntario. Ta, ona 18 urtekin etorri? Oso gazte, ez da? Espeitzen handeuse. Etzen lanik. Etzen lanik. Eta? Ordu ni pentsatu nuen, bueno, ni 16 urteetan mendin hasi eta 9.000 peste egiten dituen hilen. Ta kanbioan hemen 18.000 peste doble egiten nuen, arditan. Hilabete bat. Ta orduan pentsatu nuen, bueno, ara jauten manaiz, 5 urte pasatu, eta diru pixko bat egin dut, eta, koño, torri, eta pisua eta zerbait montatu, eta, koño, gastu handinak kendu etu gainetik. Nire idea hori zen. Eta? Baino, bukatu nuen ardiketiko kontu hori, eta heldu nitzela. Orduan pentsatu nuen, ja, oin ara joan, eta galdetzen manote erango Kaliforniako bizi nola da, eta ze esango? Ez dut deus itzautu hemen din? Ardiekin? Ba, 8 hilabete pasatu nituenek eta inork usi gabe. Nausie bakarrik. Mendian? Ba, mendin. 8 hilabete? Herrira jetxe gabe? Herrira etorri gabe. Eta, ara itzuli zinen gero bizitzera du? Laroien joan itzen. Ados? Ara bizitzea. Eta, han zer? Ara joan eta seitun espiantzetan gelditu eta Andrea. Aurre beharren. Me cago. Eta gero, pure sortu eta handi bueltaten buru bestea. Bi aur? Biek eta mogeine sortu die. Horon ez mugeine? Han soldata diferente izango zen, hilekoa? Han diferentea, eta gero ni pentsatzen nuna. Hilete ondarreko 1000 bestei behide eta ezin aliatuz esateko modun, eta nebeten. 28 urtekin hola marra rotu du nire bizi guzi, eta moin familia hundi gehiago. Andre deus esan gabe hartu eta paperak egin ditun berriz da. Buelta berriz. Buelta? Andre izan nion, paperak egin ditun eta banoa. Nola joanen zagoen aurre txikik eta gauz bat eta beste eta Espainiak izuan joaten, enei sekulen joan. Eta behu zerbait dien. Eta bakarrik etorri nintzen. Eta bueltatu zen? Martxoan etorri nintzen, eta eguerritako biletek eta hartu nituen, Andreek eta aurrek ekartzeko, eta ekarri, eta jakieton. Eta hemen jarri zineten? Eta gaur arte hemen? Bai. Ze historia. Da, hango iturarik eta mantentzen zenuten, ez dakit? Pelota asko maite, denak hemengo txabelk eta guzik irazi ditut. Zuk? Denak. Mundial baten ebile naiz. Zu? Bai. Pelotan? Bai. Biarritzen, Frantzin. Bea, Euskal Herriko selekzioekin o zeinekin? Hemengoakin. Estatu Batuetako selekzioekin? Bai. Aurreneko selekzioa. Joan zena. Estatu Batuetako aurreneko pilota selekzioan zu izan zinen? Bai. Jose Mari, gauzatxo bat, han izketan ari diren gizonak euskaz ari dira? Ja, eskalduna dira, seguro bai ez. Etortzen aldira ona? Xabe, Jose, zauztenak. Izenak, nola? Jose Mari, aristoi. Jose Mari? Eta zurea? Jose, Zubeldia. Zure Jose? Ai. Lau Jose? Dena Jose gara. Dena Jose dira. Ez que denboa baten hori zen, Jose eta Juan eta lau izen eta buena. Ez olako goain bezalako izen raroak eta. Jose zen zaindue, San Jose astuakin hiltzen zuten San Jose. Gu bezala astuakin. Gu astuakin. Ala tokatu zion, guri. Labradorian nausia. Bale, eta nungoa zara sortzez? Iturengoa, Naparra. Eta zu Jose? Abaltzizketa. Gipuzkoarra? Giputza. Bale. Kalimotxo bat? Kalimotxoa, Jose? Zartzeko bat? Beikersfilen kalimotxoa? Hori Euskal Herrikoa da. Euskal Herrikoa, bai. Mucho cali, poco mocho. Ja, kalimotxo, mucho kalimotxo. Jose, zuk zer? Destornillador. Destornillador. Eta egitxo jo, zen nahi doki? Kampari. Kampari, nere etxean kantari. Kampari, nere etxean kantari. Iretako, eta egin nahi doki. Jose Mari, amengo espezialitate edo, ez dakit, zuna duzuna, zerbait gozoa. Zut horzikin ninez doktorra hemen, okei? Doktor Jose Mari. Inadatzut eta... Doktorra, are? Inadatzut eta vitaminas. Vitaminas? Vitaminas. Une egiten da, hau une da... Oida, vitamina, proazatzu. Hau eta... Jose Mari, zer da? Bass Remedy for American People. Aha, bai. Bass Remedy for American People. American People, yeah. Probatuko? Ze, hau da?
aski ona. Ona da. Ziko zara, egun urte. Honekin? Bai. Jose Mari, zer du honek? Honek eta limon, ospina puixkat, Bai. baratxuria eta polvo de canela. Olako edaten baduzu, egunian baino, bida, egunero, ez duzu medikure ganbarrik. Eta hori dio, Dr. Jose Mari. Dr. Jose Mari, ni. Bai. Basque Remedy for America. American people. Salud. Salud, zuen osagarri. Zure osagarriari. Ostra. Barotzeri hona da bihotzen dago. Me cauen. Zer du? Ya no los hacen como antes.